Ikasgelan Chromebookak edo iPadak sartzea, hasieran ideia bikaine zirudien, ezta? Azken finean gure ikasleak mundu digitalerako prestatu nahi genituen, baina egia esan errealitatea konplexuagoa bihurtu da. Seguru nago ezaguna egingo zaitzuela sortu den arazoa. Goazen bada ikustera nola heldu diezaiok egun gai honi modu inteligente batean. Arrazo honen aurrean normalean bi muturretara jo ohi dugu, baina spoiler txiki bat, biek egiten dute huts. Alde batetik, badago gailu guztiak debekatzearen aukera, baina honek arazoa alfombra azpian eskutatzea bezalakoa da, ez die ikaslei teknologiarekin bizitzen irakasten. Beste muturrean, autorregulazioan itzuitzoan fidatzea dugu. Baina pentsa honek ahaztu egiten du nerabe baten garuna oraindik garatzen ari dela eta laguntza behartu dela arreta harrapatzeko propio diseinatutako gailuei aurre egiteko. Orduan, zein da bidea? Beno, ibilbide argi bat proposatzen dizuegu gaurkoan. Lehenengo, ondo ulertuko dugu zein den benetako arazoa. Gero, soluzio integral bat nola eraiki daiteken ikusiko dugu pieza guztiak bere lekuan jarriz. Herritar digital kritikoak hestetik hasi eta teknologia ikaskuntza eraldatzeko nola erabili aztertuko dugu. Azken helburua, bizikidetza digital adimindun bat lortzea. Ondo jas gaitezen bada arazoaren muinera joaten. Zergatik bihurtzen da teknologia hainbestetan benetako buruhauste bat ikasgelan? Ikus ditzagun sintomak. Sintoma hauek, seguru ezagunak egiten zaizkizuela, ez da? Ikasleak distraituta, jolasetan murgilduta, irakasleekin etengabeko gatazkak. Baina hemen datorgakoa. Hauek ez dira arazoaren erroa, ondorioak dira. Pentsa, gailu bat inorako mugarik gabe mahai gainean uzten badugu, ez da eskulta tresna bat, distrakziorako makina perfektu bat da. Eta hemen dugu idea garrantzitsuen askotan errua ikaslei botatzen diegu, disiplina falta dela esanez. Baina kontua ez da hori. Arazoa sistemikoa da, hau da, ingurunean eta ezarrita dauden sistemen diseinuarena. Ikuspegi aldatzen dugunean, soluzioak eraldatzen hasten dira. Eta horrek, hain zuzen ere proposamenaren muinera garamatza. Agaztu dezagun pizka teknologia ematea soilik. Hitz egin dezagun teknologiaren erabilera diseinatzeaz. Hau da gakoa. Fokua ez da kontrola, polizia lana egitea. Ez, fokua diseinua da. Ez dugu teknologiaren aurka borrokatu nahi, alderantziz, gure aliatu bihurtu nahi dugu, ikaskuntzaren zerbitzura jartzeko. Oso ondo, baina nola lortzen da hori praktikan? Beno, goazen konponbidearen zutabeak azaltzen hasteko. Ikaskuntzarako ingurune egoki bat sortzen duten oinarrizko egiturekin hasiko gara. Lehenengo zutabea teknikoa da eta ezinbestekoa. Pentsatu une batez, ikasgelako gailu batek ezin du funtzionatu ikasle baten sakeleko telefonoaren kopia bat balitz bezala. Ezin du. Horregatik, kudeaketa zentralizatu bat behar dugu, onartutako aplikazioen zerrenda bat, navigazio mugatua. Azken finean, helburua oso argia da, gailua ikasteko tresna bihurtzea eta ez beste edo zertarako. Eta hau oso garrantzitsua da. Ez gabiltza ikasleak zigortzeko modu bila inondik inora. Pentsa ezazue zientziako laborategi batean. Inori ez zaio arraroa iruditzen segurtasun arauak egotea, ez da? Edo teknologia tailer batean tresna bakoitza zertarako den argi egotea. Hau berdin-berdina da. Ingurunea helburu pedagogiko bat lortzeko prestatzea. Bigarren zutabeak galdera potolo honi erantzun den dio. Nola integratu gailua klasean, distrakzio iturri bihurtu gabe? 3 pausoko errutina simple honekin, irakasleak kontrola berreskuratzen du. Berak erabakitzen du noiz eta nola erabili gailua, pantailarekin etengabe leian aritu beharrean. Horrela, distrakzioa izugarri murritzten da. Orain arte arau teknikoez eta pedagogikoez aritu gara, baina hori ez da nahikoa. Funtsezkoa da ikasleen garapenen zentratzea. Ez da nahikoa araua gartzea, heziketa sakonagoa behar da. Sarritan egiten den akats handienetako bat da irakasle bakoitzak bere irlan borrokatzen ustea. Baina irakasle bakoitzak arau desberdinak baditu, sistemak porrot egiten du. Imaginatu ikasle batentzat, gela batean arau batzuk, hurrengoan beste batzuk, kaos bitxa da. Gakoa beraz, ikastetxe osoan kultura digital partekatu bat sortzea da. Arau berdinak, hizkuntza bera eta itxaropen argiak denontzat. Eta honek laugarren zutaberara garamatza, alfabetatze kritikoa. Mezu zaharrak, kontrola zaitzez, esaten zuen horrek erru guztia ikaslearengan jartzen zuen.
baina mezu berria askoz ere altxoagoa da. Ikaslei irakasten die teknologiaren atzean dagoen diseinuaz, arreta ekonomiaz, persuasio teknikez, ulertzen dutenean nola funtzionatzen duten, estrategia gara daitzakete modu kontzienteagoan erabiltzeko. Aldundu egiten ditugu. Autonomia ez da bat-batean pizten den etengailu bat. Eskailera bat bezalakoa da. Ezin diozu ikasle bati lehen mailatik azkenera salto egiteko eskatu. Konponbidea progresio handatza. Lehen hezkuntzan ingurune kontrolatuago batekin hasi, eta pixkanaka autonomia handiagoa eman bigarren hezkuntzan. Hasierako mugak ez dira helburua. Heldutasun digitala lortzeko bideren lehen pausoak baizik. Orain arte, inguruenean nola diseinatu eta ikasleak nola hezi ikusi dugu, baina galdera garrantzitsu bat geratzen zaigu. Teknologia erabiltzen dugunean, nola ziurtatu dezakegu benetan ikaskuntza esperientzia berazten duela. 6. zutabea honetan datza. Gailu batek zentzu ezigarria du baldin eta auragabe zailak edo ezinezkoak izango lirateken gauzak egiteko aukera ematen badigu. Planetei buruzko PDF bat irakurri berrean, zer iruditzen zaizue, eguzki sistemaren simulazio interaktibo bat erabiltzea. Horixe da kontua, ikaskuntza aktiboa sustatzen duten zereginak diseinatzea. Baina, nola jakin dezakegu zeregin batek balio handia duen? Beno, Samer ereduak horretan laguntzen digu. Pentsatu ezazue 4 maila direla. Lehenengoan, teknologia tresna zahar bat ordezkatzeko erabiltzen dugu. Idazmakina ordenagailuarekin ordezkatzea bezala. Bigarrenean tresna pixka bat hobetzen dugu, zuzentzaile ortografikoarekin adibidez. Baina, benetako magia azken 2 mailetan gertatzen da. Zeregina aldatzen dugunean edo are gehiago, teknologiarik gabe pentsatzea alirateken zeregin berriak sortzen ditugunean. Horra irristea da erronka. Eta irakasleek nola lortzen dute hori? 7. zutabeak TPak eredua aurkezten dugu. Pentsa ezazue errezeta bat balitz bezala. 3 osagai nagusirekin. Lehenik irakasleak bere gaia ondo menperatu behar du. Edukiaren ezagutza. Gero, nola irakasi modu eraginkorrean jakin behar du. Ezagutza pedagogikoa. Eta azkenik eskura dituen tresna teknologikoak ezagutu behar ditu. Ezagutza teknologikoa. Eta hemen dago gakoa. Magia ez da tresna teknologiko bat erabiltzen jakitea. Benetako eraultza 3 osagai horiek, hau da, edukia, pedagogia eta teknologia modu adimentsuan nahazten direnean gertatzen da. 3 jakintza mota horiek bat egiten dutenean, orduan bihurtzen da teknologia ikaskuntza eraldatzeko benetako palanka. Beno, ja amaierara iritsi gara. Orain arte ikusi ditugun zutabe guztiak bilduko ditugu, eta ereduaren azken helburua zein den berretsiko dugu. Eta noski ezin ditugu familiak ahaztu. Azken zutabeak jaekin harreman argi eta realista bat ezartzen du. Ikastetxeak du gailuen erabilera hezitzailea diseinatzeko ardura nagusia. Familien zeregina berriz funtsezkoa da, baina beste bat. Etxean ohitura digital osasuntsuak bultzatzea eta ikastetxeko arauak indartzea. Ardurei dagokienez, oreka bat bilatzen da. Hemen ditugu beraz bizikidetza digitaleko eredu osoaren 8 zutabeak. Ikusten duzuen bezala, hau ez da neurri isolatu bat edo trikimailu bat, sistema integral bat da, non teknologiak, pedagogiak, kulturak eta pertsonen garapenak bat egiten duten. Eta mezu honekin amaitzen dugu, helburua ez da teknologiaren aurka borrokatzea, edo alderantziz jari itzu-itzuan menegitea. Helburua eztea da, ingurune bat sortzea non gure ikasleek gaur egungoa eta etorkizuneko mundu digital konplexuan modu kritiko eta autonomoan bizitzen ikas dezaketen.